A ber, bide honetan ikusiko dugu zelan kalkulatzen den puntu baten simetrikoa plano batekiko. Horretarako erabiliko dugu 2006ko ekaineko azterketan, seriado azterketan ipini zuten ariketa. Bueno, moten dizkigute bai puntua eta bai planoa. Vale, orduan daukagu plano bat eta puntu bat. Eta eskatzen digute kalkulatzeko puntu honen simetrikoa plano honekiko. Simetrikoa goratu dela puntu bat planoren bestaldean dagoena eta distantzia bardinean dagoena modu perpendikularki junda. Bai? Beraz, hemen dago P'. Eta bi puntu hauek dauz zuzen imaginario perpendikular baten barruan. Bai? Petik pasatzen dana eta planorekiko perpendikularra dana. Bale? Bueno, orduan, plano bat emoten digutenean gogoratu x y zaren koefizienteek eratzen dabela honekiko perpendikularra dan vektore bat, vektore normala. Bale? Eta vektore hau eta puntu honekin ala izango dugu kalkulatu zuzen hori, zuzen perpendikular bat, petik igarotzen dana, eta planorekiko perpendikularra dana. Hori izango da, kalkulatuko dugun lehenengo gauza. Vektore eta puntuarekin, baki gualdala egin. Vale? Bigarren gauza izango da, kalkulatzea planoa eta zuzen honen arteko ebaki puntua. Vale? Hori, elemento bien ekuazioak erabiliz, sistema ebatziko dugu, eta M puntua kalkulatu izango da. Eta ben, M puntua ezaguna danean, ba P eta P'en arteko erdiko puntua denez M, edo P' denez P'ren simetrikoa M'rekiko, edo PM vektorea eta PP' vektorea paraloak izan da eta bata bestearen bikoitza dala, eta olako argumento bat erabiliz, P'ren koordenatuak kalkulatuko ditugu. Izango dala, X gehi iru, zati bi izango da emeren x-a, i gehi minus hortzi zati bi izango da emeren i-a, eta z gehi lau zati bi izango da emeren z. Vale? Eta listo, ongo zan ja, P' kalkulatuta. Eta gero, bigarren atalean, bi puntuen arteko distantzia kalkulatzerakoan, ba, P eta P' arteko distantzia izango da PP' vektorearen modulua. Vale? Bueno, hori naziko gara. Lehenengo pausua, esan dugu. Izango da, petik igaro eta planorekiko perpendikular dan zuzen erre zuzena kalkulatu. Hauze zuzena. Eta horretarako, erabiliko ditugu. Planoren vektore normala eta emoten diguten puntua. Bale? Horren, elementu bi hauek erabiliz, idatziko dugu zuzenaren ekuazio bat. Ekuazio mota bat. Ze mota? Ba, ikusita gero ebaki puntua kalkulatu behar dutela, plano eta zuzenen artekoa, ba horretarako ekuazio mota egokiena da ekuazio parametrikoa. Ekuazio parametrikoa izango dira, x berdin iru gehi t, i berdin minus sortziken iru t, eta z berdin lau gehi bite. Bueno, bigarren puntua. R zuzena daukagunean, bigarren pausua da kalkulatzea m puntua, ebaki puntu hori. Bale? Ebaki puntua kalkulatzen da, elementu bien ekuazioak, ekuazio parametrikoak eta planoren ekuazioak, ba, sisteme batziz. Ordezkapen metoda erabiliko dugu, ze, x, y eta z hemen bakanduta daudenez, ordezten dugu hemen, eta geratuko zaigu, test egindako ekuazio bat. Ebazten dugu hau, bidertzen dugu zauek, garatzen dugu, eta ebazten da, eta lortzen dugu teren balioa. Kasu honetan ordezten dugu, minus bi. T minus bi danean, ordezten dugu hemen, eta ataratzen dugu x eta teta. Hau da, x izango da, iruken minus bi bat, zeta izango da, minus sortziken minus sei, orduan, minus bi, eta lauken lau, zero. Orduan, m puntua izango da, bat, minus bi, zero. M daukagunean, zelan kalkulatzen dugu P'? Ba, goratu, dala, P' dala, P'ren simetrikoa, M'rekiko, edo aldugu ipini, M dala, P eta P'en erdian dagoen puntua, erdiko puntua dala. Eta hori zelan egiten dugu?
bueno, marrasten baditu gamen puntuak holan, bai? Erdian dagoena da muturretako biak batuz eta zati bi eginez. Orduan, x gehi iru zati bi izango da bat, i gehi minus sorti zati bi izango da minus bi, eta z gehi lau zati bi izango da 0. Vale? Orduan, planteatzen dira hiru ekuazio hauek. Eta bakoitzeko atarako dugu koordenatu bat. X koordenatua bertotik, i koordenatua ametik, eta z koordenatua ametik. Orduan dakogu, p prima puntua dela minus bat, lau, minus lau. Bai? Bueno, beraz, lehenengo zatia amaituta. Bigarrena, bigarren atalean eskatzen digute distantzia kalkulatzeko. Bale? Gogoratu, bi puntu arteko distantzia dela bi puntu horiek lotzen duen bektoraren modulua. Lehenengo kalkulatuko dugu zein den bektorea, jakinda P hau dala eta P' beste hau, beraz, vektoria moten dau, minus bat ken iru minus lau, lau ken minus sortzi amabi, eta minus lau ken lau minus sortzi. Eta honen modulua, gogoratu dela, ba, erro eta koordenatu bakoitzaren karratuaren batuketa. Emoten dau, hauza.